Kaixo, lasaiete gatoz Ainhoa Alberrori entrebistatzera Bidonostiara. Kaixo, gaur Ainhoa Alberroren lan ikusiko dugu galdera batzuen bidez. Zerk eraman dizu zientzialari izatera? Nik bioteknologia ikasi nuen. Eta azken finean nik jakin mina neukan, jakiteko zer gertatzen den gure gorputzean. Nola funtzionatzen duen gure gorputzak. Eta horregatik erabaki nuen lehenengo bioteknologia ikastea, eta gero ikerketa munduan lan egitea. Zer aportatzen diozu zientziari? Nik uste garrantzitsua dela esatea, zientzia milaka pertsonen artean egiten dugula. Orduan, oso zaila da esatea bakoitzak puntualki edo pertsonalki zer aportatzen dugun, baizik eta nik uste garrantzitsua dela esatea taldean zer aportatzen dugun. Orduan, nire kasuan alde batetik ikertzen dugu esklerosian bizkoitzean, eta beste alde batetik zahartze prozesuan. Eta zergatik bi prozesu hauetan? Gure lan taldean immunitate sistema ikertzen dugulako. Eta immunitate sistema bi prozesuetan eragina dauka. Orduan, immunitate sistema nola eragiten duen esklerosian bizkoitzean, eta zahartzen goazen inean, zer gertatzen zaio gure immunitate sistemari. Normalean, gure babesa izango zena, zergatik ez den gure babesa edo zergatik ez duen ondo funtzionatzen. Esango zenuke zer den immunologia? Azken finean justu igual orentxe esan dudana, ez? Immunologia edo immunitate sistema da gure organismoak dauzkan zelula mota desberdinak babesteko kanpotik datozen erasoengatik. Adibidez, denok seguraski hartu dugu katarro bat. Eta katarro bat hartzen dugunean, gure immunitate sistemak hori detektatu egiten du eta horren kontra egiten du. Baina baita ere, badauzkagu gure gorputzean mantendu beharreko mekanismoak. Eta adibidez, esklerosien izkoitzean zer gertatzen da, immunitate sistema konfunditu egiten dela eta gure gorputzari atakatu egiten diola, edo eraso egiten diola. Eta horregatik esaten dugu gaixotasun autoimmune bat dela. Bale? Bai. Nola aplikatzen duzu zuk ikertzen ari zarena? Nik uste hau azaltzeko pixkat jakin beharko genukela nola funtzionatzen duen ikerketa sistemak, ez? Azkenean guk hemen ikertzen duguna, lehen laborategian ikusi duguna, da lehenengo pausoa. Hemen egiten ditugu lehenengo pauso horiek, gero denak bildu egiten ditugu, esperimentu desberdinak egiten ditugu, eta horiek batutakoan bi aukera dauzkagu. Lehenengo normalean eramaten ditugu gure emaitza guztiak kongresu zientifiko batetara, eta kontatzen diogu komunitateari zertan gabiltzan lanean. Eta hori egin ondoren, gehienetan egiten duguna da artikulu zientifiko bat idatzi. Idatziz azaltzen dugu zer ikertzen dugun, zergatik ikertzen dugun, zeintzuk izan diren gure emaitzak, eta hori bidali egiten dugu, beste ikertzaile batzuek errebisatu egingo dute, eta ondo dagoela iruditzen bazaie, publikatu egingo da. Behin publikatuta dagoenean, edonork irakurri dezake. Eta horrela mundu osoko zientzialariek jakingo dute zertan gauden lanean eta nola aurreratu diren. Eta egiten duzuna gustatzen zaizu, zergatik? Gustatzen zait. Azkenean nik erabaki nuen zer ikasi nahi nuen eta ikasketa bukatutakoan zertan egin nahi nuen lan. Egia da, ikerketa mundua batzutan pixkat konplikatua dela eta bideak ez direla guztiz erresak, beti egon behar finantziazioaren bila gure proiektuak aurrera eraman ahal izateko, baina nire kasuan gustatzen zait eta horregatik daramatzat urteak. Esan zeniguke zer egiten duzuten laborategietan? Gure laborategian ikusi duzuen bezala esperimentu desberdinak egiten ditugu eta horien artean asko lan egiten dugu pertsonek ematen dizkiguten lagin biologikoekin. Gure kasuan gehienetan odola izaten da. Zergatik odola? Eskuratzeko erresa delako eta pertsonek badaukatelako nahia bolondres moduan beraien odolaginak emateko guk ikertu ahal izateko. Orduan askotan ospitalean hasten da ikerketa, esan dezagun, lehenengo pausoa ospitalean pertsonekin hitz egitea da eta patologia desberdinak daukaten pertsona horiek parte hartu nahi baldin badute gure ikerketan, orduan erizain batekin hitz egiten dugu, odola ateratzen zaie eta gero laborategian odoli prozesatu eta analizatu egiten da. Eta beste kasu batzuetan, agian ere ikusi duzuen bezala, animalia modeloekin egiten dugu lan. Zergatik, badaudelako gauza batzuk ezin ditugunak gizakietan zuzenean ikusi. Eta horregatik adibidez, gure lankidea ikusi dugu kasu honetan bazegoela lanean xaguen kaka batzuk analizatzen, horrela adibidez mikrobiotan zer gertatzen ari den ikusi dezakegulako. Eskerrik asko. Zuei.